Kaixo, ba, Algara konpartzak 25 urte beteko ditu aurten, beraz, hori, 25, oraindela 25 urte sortutako konpartza bat da, euskaldunon konpartza dela, esan behar dugu, eta Gabriel Aresti Euskaltegitik abiatutako konpartza dela. Gabriel Aresti Euskaltegian beti kezkatu gaitu, erabilerak, ikasleek euskara erabilia izateko espazioak eukitzeak kezkatu gaitu beti, eta horregatik jarri genuen martxan konpartza hau. Ikasleek jaietan ere ondo pasatu ahal izateko. Horren beste adibide bat da, ba, kafe antzokia sortu zela gerora, eta Bilbo Hiria Irratia, eta bueno, beste hainbat ekimen, bertatik sortu direnak, ba, ikasleek euskara bizitzako arlo guztietan erabili ahal izateko. Ba, bueno, ba, edukiko ditugu gauza asko, gaueko programazioa eta egunekoa. Eta igandean egongo da egunean zehar, hurbeltzen dantza ganbara, astelenean ikasleen eguna, eta haiekin ospatuko dugu 25. urteurrena, 25. urteurrena da, beraz programazio potentea edukiko dugu aurten, aste artean bertso eguna, eta txapelketa edukiko dugu, bertsolari gazten txapelketa, aste azkenean iparraldeko eguna, eta Kaskaroteneako ikastolakoak etorriko dira gurekin ospatzera, aste nagusia, hori da. Eta gero, bueno, ostiralean Anje Dualderen kontzertu berezia edukiko dugu, 25. urteurrena ospatzeko, eta umeen baskaria egongo da, zaparrada konpartza kantolatua, eta, bueno, aste buruetan DJ-a, eta gaueko programazioan, 11etan kontzertuak, igandetik ostegunera, pues, ez dakit Akatz, Joseba Irasoki, Lizabo, bueno, hainbat talde, eta ordu bietatik aurrera DJ saioak. Eta goizetan, 12etan, 12:30etan, umentzako ekintzak bebai, ogia prestatzen ikasiko dute, eta bueno, antzerkia egongo da bebai arratsaldean 5:00etan, hori guztiak zaparrak konpartzak antolatuta. Lainotxu, galtzera ez ditut nahi utzi, hitzaren jokoa itxura emanez gorde nahiko nuke dena. Biluzia nauzu izan zarelako egoera. Ba, Bilbo Hiria Irratiak urtero legez aste nagusiaren berri emango du, eta abiatu, ba, larun batean abiatuko dugu. Txupinaren kontaketa zuzenean egingo dugu, arratsaldeko 6:00etatik aurrera, Arriaga barrutik, barrukoa eta kanpokoa kontatzen saiatuko gara. Eta ondoren, ba, azken 7 urtetan egin dugun bezala, kalera aterako gara, eta kaletik zuzenean emankizunak egingo ditugu, jaietako protagonistekin. Eta gure lekua, ba, Algara konpartxan izango da, Algara konpartxako agertokitik zuzenean arituko gara, orduta erdiko emankizuna egunero, astelenetik ostiralera, eta agertokian egonda irrati saioa egiteaz gain, etxetik entzun ahal izango delako 96.0an edo bilbohiria.eusen, bertaratzen direnak ere izango dute zer ikusi, egunero eta emankizun berezi bat edukiko dugulako. Astelenean, ikasleen eguna izanik, ba, Mikel Martinez aktorea gonbidatu dugu eta sorpretxatxoren bat prestatu digu. Aste artean bertsoak izango dira protagonista Algaran, eta irrati emankizunean ere bertsoak izango ditugu. Aste azkenean antzerkia izango da protagonista, eta aste nagusiko eskaintza ezberdinaren errepasua egingo dugu, eta aktore mordoa izango ditugu saioan. Ostegunean zuzeneko emankizun bat edukiko dugu, Asla taldeak joko du irratian hemen, agertokian, eta ostiralean, ba, folklorea edo tradizioen inguruan mintzatuko gara, Iko taldearekin, Erraldoien konpartzekin, eta dantza talde ezberdinekin, eta ondoren, ba, berezitxo bat prestatuko dugu Algara konpartzaren 25 urte urrena dela. Eta hortaz gain, ba, gure mikrofonoetatik konpartzakide ezberdinak, musikariak eta hainbat protagonista, jaietako protagonistak ere gurean izango dira, ba, txupinera, pregonelaria eta barruze bat.